Kaixo denoi! Horren beste maite izan dugun lehiaketaren itzuleren urte izan da. Miluza itzuli da eta zoragarria izan da. Eskerrik asko lantaldari bihotzez, eskerrik asko lehiatzera etorri zareten hori. Eskerrik asko Antxon Telleria. Eskerrik asko Janki Txalo bat! Zurekin! Eskerrik asko batez, etxien egon zareten hori eta guretzat berba politxek dituzuen guztiegi. Oso pozik gauz. Eskerrik asko guztiagatik. Eta hori ospatzeko, esan dugu, saio berezi bat. Eta saio berezia izan dadin, behar ditugu lehiakide bereziak. Eta aipatu dugu, ibilbide honetan zehar izan ditugun lehiakide karismatikoenak. Hori da adjektiboa, ze bozketa fase bat zabaldu denuen, eta bozka gehien jasota, hemen dira esaterako Maiita Ainhoa, txalaro bat! Larraul Azpeitia Power azebiko osatu zenuten, errepasatuko ditugu datu batzuk. 11 saio egin zen dituzten gurean, zuena izan zen errekorra, harik eta ondarrutik, bi pirata heldu ziren arte. Ezagizuek hori etxetik eta nola ikusten duten? Eta jendiek eta zer esan? Ondo, jendeare jarrera ondo. Osea, jendia saludatu egintun, kalien da ondo, guztua. Ja, hori galdera polita ez da, nola aldatu da zuen bizitza? Pila bat. Atera zinetenetik. Berdin jarraitzen duzue, zuen orain arteko jardunetan eta bar. Bai. Ez duzue burua galdu famagatik eta inbertsio txarrak egin. Ez genuen poteik irabazi, orduan ba, ez zaigu gehiagira alda, baina... Zakurik ez, baina 1.318 euro irabazi zenituzten. Non daude? Euro horiek? Neriak alkilerrian. Begira. Nereak telebista berri baten. Oso ondo! Miluza ikusteko. Miluza berezia ikusteko. Ziklikoa dau. Gaur ondo pasatzeko, prest, bikote? Bai, tope. Ia ba, disfrutatu, Hemen txeditugu Ibon eta Beñat! Guau! Astigarrako gure anaiak. Ibon Beñat ezin dut esan hau, baina nire fabetako batzuk zebek izan zarete ikasturte honetan. Esango dudalako nire haulan familitxuk eta gustatu. Bai, ez da? Ama, labak, aita semiek, anaiak. Bueno, Ibon Beñat zuek... Iraila amaiera urrian hortxe egon zineten, 10 saio. Hasiera aldian egon ginen. Lehenengo zaku azteuentzat izan zen, ezta? Hoi da, bai. Izan genuena 8.000 euroko zaku bate ustuta, Ibon Beñat, diruarekin zer egin dugu? Bueno, ni pixka bidaiatuet. Nik parrandan gastatuet. Oso ondo! Zaku guztia, ze kristo. Eta zer esan jendeak, zuek lehiatzen egon zinetenien, guri kaletik eta, zei aturrak, zutri direk, astigarrako anaizek. Zeuek zer jasotzen duten? Bueno, Beñat gehiago gatute, nahi, bueno. Nahi guazakit Bilboatik izango da edo, baina ostegunetan hor poteatzen jende asko bastante urbiltzetan. Eta zakua, gastatu egin behar. Aprobetxatu pixkatu. Eta jendearekin egon, eta eskerrik asko tortziarren, eta placer bat, zuek ikustia. Eta karismaz beteriko lehiakide maia osatzeko. Larraiz eta itxaso arrasatearrak! Zer moduz bikote? Ondo, oso ondo. Oso ondo. Larraiz, bereziki unkituta somatut karismatiko adjektiboarekin. Unkitute eta bebai arduratu, osea, hori presio ebera da, Ardurak eta presioa galde batera utzita gaur etorri gara gozatzera eta ospatzera. Oso eskertute. Azkeneko hau izan da Miluzeren buelta ere, nola bai? Ze lehen biziko edizioan izan zineten, berriz ere erabakitzea bueltatu, eta emankorra itzulera hori ere 7 saio egiten dituzten gurean. Eta bat bi hiru lau, 1.234 euro irabazi. Baitxe. Zertan joan dira, edo... Joan dira, niri joan dira. Errez joan dira, familiakin baskari bat, goxo baten, eta bueno. Ze polita. Gainontzean aipatu zuen lagun artean eta hainbat plan egin, eta inguruak ere nabaritu duzuen ibilera, Miluzen, eta zorion zaituzete kalean. Bai. Asko. Herrixen batez be, bueno, nik igerri dutena adineko gentiek. Adineko gentiek oso eskertute ze maila hundixen itxido arrasate. Hori da. Bai, arro, eta gero, ze gustora, ze ondo pasau nauen zuekin, ez? Urbiltasun horrekin. Udaletxetik eskaintzarik edo, herriak gidatzeko, alkate... Ez, nahi bez, Kontuz, bada espada, ondo gaude hemen, ez da? Bai. Jarri ezagun jokozean. Ongietorri! Hau guztia, behar bezala antolatuta, publikoa ere prest, Miluze, astera doa, erne! Mai eta Ainhoa, erantzun eman da, erantzunak hemen ditugu 6 erantzun. Antxon, Ilaski, Jon Gong, Garbine Biurrin, Eroglio eta Kike. Guzti egin behar da. Venga, aukeratu bat, Mai. Aukeratu bat. Lehiaketatik kanpo, ja. Eure maite. Eroglio. Bai. Ainhoa? Antxon. Jode, oso ondo pasako dugu gaur, Eroglio oso guapo da.
Baina enigmatiko aldi berean. Ez dakizu pozik dagoen, triste, bai. Guazten eskak, Mai, denpara, lehian hasiko gara. Barkatu baina ez da Picassoren aidea izango, ez da? Eroglio. Erne bere barre algara oso kutsakorra da eta. Ni? Ilaski. Venga, beti gozetutan dabil inguruan topatzen dituen bokal guztiak jaten ditu. Jongong. Garbine, Biurrin. Antxonek errelebo hartu zion maisu honi. Kike. Barkatu baina Antxonen aurretik aritu nintzen gaztea irratian. Ilaski. Justu, gutxigatik, sartu da, hitzak oso gustoko ditu. Jongon. Oso ondo. Jarraitu abestia, Antxoni, zureatean nagoni, ai. Antxon. Venga. Definizioen ondoren iristen da bere eguneko momentu handia. Jongon. Eroglio! Jo, ze polita guretzako ere, gaurko saioa, Erantzun eman da, ni naiz hori, ze ilusioa. Ze, 60 puntu bikote, bikain! Ibon eta bainat! Venga, zein gorrotatzen zuie gaizen? Hombre, Jongon, Bai, eta beti Jongon, justu danok. Onenea, justu. Jongong, seguru, danok. Gero, bere alde besu onatako zela. Ere, Claro, egia da, gonga sakatu eta gongarekin, sakatu bai. ikasturte osoan. Ibon bainat, guazen, denpora. Ibon, norbaitek jeroglifikoa esaten duenean, olioi purdia jartzen zaio, nori? Eroglio. Erogliori. Epaile batenak baino pisu handiagoa du bere erabakiak. Jongong. Nekatuta dagoela esango du, baina dida botako dizu txistea. Antxon. Antxon animalia izatekotan hartza izango litzateke. Noren iritziz? Ilaski. Txinan jaio zen, baina Indonesian ere ezaguna da. Jongon. Oso no, meditazio zoragarrikoa antolatu du Miramongo zelaietan. Kike. Antxorek, ahoz-aho dabiltzan kontuen jakitun da beti. Kike. Ba, Ilaski, ez zaitu sorpresa zarpatuko Antxonek bere jateari izen hau jarri izanak. Eroglio. Kike! Kike, jatea, bai. Kike oso protagonista, Meditazioa berak, gauzago berak. Gauza asko egin ditu, baina hain beste ere, zaiot. Eta gero, bai, jate bat nola erosi nuen eta bere omenez, Kike izena. Egingo dugu egun pasabat, seiok... Bai, bueno, bai, egingo dugu. Eta egun pasarako zuek puntuak. 50, bikote, ondo! Meditazio zoragarrikoa. Zoragarikoa. Zoragarikoa. Mira mona, bai. Hartu anaza, bai. Larraiz eta itxaso. Bortxe, dinot, ez tei bidaian, norekin joango zinatekete, hortik. Antxonekin. Baina, zer da, hau. Jatea, Bueno, bai, jateko askikin, oie. Claro. Ikustezu, hemen, dalaurok batera, ja... bueno. Pentsatuta. Neskak, guazen, larraiz, Bai. denbora. Magia egiten badaki, txiskola esan eta zure ondoan agertzeko gai da. Kike. Oso no, futboleko bar delakoa miluzen bera da. Jongon. Adi, bere musika taldearen izena esan dizut jada. Antxon. Baina solfeo kontuetan musikanotak honek ezagutzen ditu ondoen. Ilaskik. Eroglifikoetan. Sei hauen artean bera da buru beroena. Buru bero? Ai, buru bero. Lehiaketa? Kike. Bale. Ilaski beltxarra batekin lotuko luke nork. Antxonek. Charlesekin, Kikerekin eta Cervantesekin geratu ohi da ostegunetan. Eroglio. Oso no, konexio berezia du irakasleekin eta ibartarrekin. Garbine Biurrin. Antxonek! Ikusten ez da inbesterako ere, ez du asmatu. Txiste pare bat diru, zoragarri. 60 puntu. Ze ondo, Gustora, Maia Ainoa? Bai, ez da? Proba berriak eta pixka, atondik. Bai, oraindik ere txanda zuri zegokiztula eta alako hasiberriaren urduritasun horiek. Nik uste dut bai jarraitu bertula, Oso polita, erantzuten, ni lasai. Ez dut gogoan zuen ibilbidean zehar, etengabe rolak mantendu ote izan dituzten, bai, bat beti mintzioka eta maili izaten zen. Ez, Ainoa izaten zen. Zenbat gauza pasa iren Itzeskutua mai eta bestia Ainoa. Bai, no, hartu lehua, orduan, ez da? Bai, mantentze du. Bai, ez da, mantendu, ohitura zarrak. Mantendu. Fruituak eman baitzituen, aurreko aldi hartan behintzat. Ia, Vale. denbora. Mintzioka, zita. Bai? Psikologoa? Ia, beste bat, marrazki bat. Itxafero bat,
Pentagrama bat, arkatza, Bero? idatzi, Bero? arkatza poligrafoa, Ez, segi. portaminasa, Ez. luma, Ez, idatzi, arruntagoa den zerbait. arkatza poligrafoa, aldatu. Oso ondo. Txilipitua, Ez. komuna, Ez da ere. karrikotxea, Bai. Bai. Ia ba. bai? Egan iteu, intsektu bada, oilua, gandorra, Ta? kukuruku, Bai. Oliarraren kukurrukua, bai. Eta, hau zer da? idatzi, horria, idazlana, Bai. arkatza, Ez da idatzi. ez da idatzi arkatza, Ez. boligrafoa, Ez? Bero? tiza, Ez? edina, Bero? Margoak. Margola! Pinturak, margoak. Askotan hori izaten baita, Parean egon arren, kopistegi osoa errepasatu dugu, edina eta bat eta bestea. Karrikotxie bai, txilipitua zer da? fufu. Ondo esan da, fufu, hori da. Ondo, tiki-tiki, fufu, irura. Esan Claro. gabe doa, karisma balioan jarri dugu horrez gain, lehiakidea bilak ere bai. Bai. Denek ere ibilbide oparoa. Digo, Beñat, zuk ere imintzio eta marrazte alako emanaldi bereziak eskaini zen dituzten. Nor joango da gaur? Ni. Beñat, Bai. zora garri? Ea ba, Beñat, Bilboko publikoa, Arrandako Zain publikoa, daukazu, zain. antzokia zuri begira. Denbora. Putzin, burbuiak. R, Sumendia, Bero. Geiserra. Sumendia, Kea. Bai. Kea, ondo? Vale. Marrazki bat orain. Pertsona bat. Bure hundia. Bai. Katua, tigria, Segi horrei bon? animali bada, bai. Doraemon. Ez. Belarria, Ez. untxia, Ez. Esan duzu ja. bigotea, katua, Baina, katakumea, hori bai. Azkena. palomitak, zinema, pantalla, Oso mutua, Bai? Bai. Beraz? zinema mutua, bi iztia, bai. Bai, oso ondo. Oso ondo. Zea bilezia, Praktikatzen nagoela pixka. Minduzera etorri zaretenetik beste bokazio bat, aktore, margolari bokazioa deskubritu izana? Txikitatik, izan Hau zanean nahiko artista. Bai, ez da? Bai. Biak zarete nahiko artistak. Zaten naz, konexinue. Ba. Laura, klaro, gehiago zuek. Eta memoria lausotuta, uste duzuek txandaka aritu zinetela, edo? Ez, itxaso, Ez, diskotekan eta. Memoria arazo larria ditut, itxaso hartu lekua, mesedez. Gauza asko gertatzen dira, hemen ia denbora gutxian, baina larraitz, garai hartan funtzionatu bat zuen. Bai, a ber. Eutxi teknika horri, Bai, espero. Gozen, arrasate arguziak arro egoteko moduan, denbora. Bombilla Sakatu. Itxaso. Bombilla bat, Ai, barkatu. Eta imintzioka egiteko da hori? imintzioka dala, Imintzioka, itxaso, imintzioka, imintzioka dala. barkatu bat. Lasai, lasai. Berriro. Orain bai. Diskotekie? Bikain. Ai, ama. Bigarren bat. Dantza, Bai. baleta. Zu emakumie, jainkosa, zu modelo, Ez ondo ari zinen, zu dantzarixe, balet dantzaria. Bai, Nor da? nor. Zu itxaso, Ez? Lucía Lakarra. Bai. Pertsona bat, ague, belarrixak. Ai, ama hartza. Ez? Bai. Ze hartz? Hartz, panda hartza. Ez. Koala. Ez da ere? Hartz, ai, ama pelutxe bat. Bai, hori bai. Pelutxe bat. Eta bigarren marrazkia. Bizkor larraiz, zer da hori? Bale, erlauntza. Bikain! Bai! Iltzatuta geratu da eskudan hori itxason diskotekie. Orduen, bueno, zan apurtxu beto Bueno, medalia. Eta Baina, pentsatu dantzariaren- marrazten mirauela, Claro. esan dut, jo, ese Dantzariaren zail. pista ere polita.
bale dantzaria, bai, zu, itxaso, ez, ni, Lucía Lagarra. Ni ez banaiz, Lucía Lagarra. Bide batez, oraintxe jakinarazio dute, kontzeptu hauetako asko, dira zuen ibilbidean, kontrako eztarritik eta joan zitzaizkizuenak. Aurreko hartan asmatu ez, eta berriz ere zuei ekarritakoak. Guk diskoteka asmatu gauen, Diskoteki asmatu gauen, Seguro. Revisatu, ez? Kontuz, Lau, laro gaiago zuek. Eso no. Itz eskutua, honetan oso trebia zien, bai eta inoa. Bai. Da gero esaten genuen, ikusi zuien bai eta inoa? Ba egin berdinen. Eredu garria. Gure berriei. Bai, gure eredu izan zarete itz eskutuan. Norduen? Ni. Haupa bai. Bai, tutorialaketara guztaren ez dira. Horrela egin behar da. Bai. Orduen gaur erakustaldia berriro, haupaneskak denpora. Paso. Apunteak, Papela. zikinean, Borradorea. sinonimoa, Drafta. Ez dakit. paso. Ibaia, Itxasoa. Irun, Bidasoa. Bikain. Kirola, Korrika. pentatloian, Salto. makila, Jabalina. Oso ondo. zirkuan, Pailazoa. gurpilak, Pailazoa. txikia, Pailazoa. paso. Aiurri, Aldizkaria. Ondo, gaiztu epzie. Bai, azken hau edabidea zen. Trizikloa, eta be, bai. Trizikloa. Bai. Eta hauek ere, aurrekoan ez zituzen asmatu, ea orain. Eta ere bi bai, Bueno, zeo. 40 puntu. Timon eta bainaten txanda, eta gero lengusuek, familiakuek, Ono, lagunek, bai. kuadrilekuek. Amak lan ospitalean. Claro. Oa, ditugu bai gauza batzu, bai. Claro. Ibon Beñat, nordue? Ni berriro. Beñat, hartu leku mesedez. Eta ia zuen biografiaren, azken kapitulo honekin asetzen garan gaur be. Haupa, denpora. Txili, Koktelera. Zaporea, Tequila. Tabasco, Paso. R, Piperra. Zaporea, Pikantea. Bikain. Obrak, Lana. Metala, Zementua. Paso. Denbora, Erlojua. Librea, Jolas Garaia. Paso. Roma, Italia. Gerlaria, Erromatarra. Koliseoan, Gladiadorea. Oso ondo. Paso. Aurreko aldi hartan aiseago aritzen ziren, gaur ondo ez dut dut zabitzate. Oso polita ikusteko bestalde. 40 puntu zuek ere, bikote. Bai, Larraiz, pixka bat, ez? Gaizto zabitze, Ai. No. Gaizto zabitze. Biurri. Biurrin. Garbine da bilon. Hori da. Bai. Kaleratu genuen. Garbine, bakizue, Eta baina entratu zineten, zerre ez hau. da? Bai. Karo, saldi biurriak eta ez dauzia. Gero indemnizazio eskatu zuen, epailea, noski. Kriston gara berak, berarekin momentu honetan, baina bueno. Abokatuak eta... Larraiz itxaso, nordue? Neu. Hartu leku mesedez. Da gainera berak trikimailu judizial Dena gizki berak. Bortxe eskutatuta hitzak, gaizto, benga Larraiz. Guazen, denpora. Gazteluan, Erregea. eskutatzeko, Ai, ez dakit. paso. Bokala, A, bestea, E, bokala, kontsonantea. Hori bai. Barkatu. urtarria, Hilabetea. amabiak, Urtea. paperean, Egutegia. Ua, bikain. jateko, Platerra. hegaztia, Ollaskoa. Oso ondo. kirola, Atletismoa. pilota, Zesta. antzerakoa, Trinketea. Erremontea. Erremontea. Ai, erremontea. Bai, saskia, eta zuzenean egingo genuen Ja. gura betara, baina oso ondo, Larraiz ondo ez dututa, baina zuek 60. Tribuaren berben aurretik momentuz, 160 puntu, Mai eta Inoaren markagailuan, 170 Ibonek eta Beñatek, Larraiz itxaso derren.
aizto entzun dut? Segi horretan. Adi, erreboterakota. Arraun denboraldia. Hasi berria, arraun denboraldia. Ba, arraunlariek hitzetik hortzera erabiltzen dituzten hitzak bilduko ditugu. Maili, guazen, denpora. Ontzian kargatzen den pixu gehigarria. Lasta. Ontziaren ardatz nagusia, txopatik brankara. Gila. Itxasontziaren atzealdea. Branka. Ontzian kargatzen den pixu gehigarria. Lasta. Ontziaren ardatz nagusia, txopatik brankara. Gila. Itxasontziaren atzealdea. Txopa. Estropadetako boga erritmo bizkorra. Txampa. Itxasontziaren aurrealdea. Branka. Ontzia kolatu gainean egiten duen aldia. Lantza. Belak eusteko kokatzen denaga. Masta. Aupa! Karismatikoak dira eta onak dira. 1 puntu! Ibon Beñat, arraunzale, basaria? Ez bereziki. Ez bereziki, baino. Baina gero, behin jarri ikusten eta oso gustora ikusten. Zui gustatu banderak, baina oro bar. Ez kontxako bakarrik mundukoak eta. Ibon Beñat, asmatu. Matu berko. Hori da. Bazen, denpora. Ontziaren kanpoko gorputza. Tiborta. Ontziaren kanpoko gorputza. Erasoa. Larraitz. Ontziaren kanpoko gorputza. Kroskoa. Arraunaren zati luze eta mehea. Hankekoa. Ontziaren kanpoko gorputza. Kroskoa. Arraunaren zati luze eta mehea. Zangoa. Arraunaren alde zabala, pala. Amula. Maili? Ontziaren kanpoko gorputza. Kroskoa. Arraunaren zati luze eta mehea. Zangoa. Arraunaren alde zabala, pala. Amula. Ontziaren kanpoko gorputza. Kroskoa. Arraunaren zati luze eta mehea. Zangoa. Arraunaren alde zabala, pala. Endaia! Endaia hori falta izaigu, baina, bueno, ez dut beharrik ez. Errebotean erne. 20 puntu! Larraitz eta itxaso, 3. taula, mutilei ez iritsita, zeuek aurrera. Guazen Larraitz, denpora. Bai. Ontziaren eskuinaldea, branka aldera. Ababorra. Ontziaren eskuinaldea, branka aldera. Ziatu. Ontziaren eskuinaldea, branka aldera. Istriborra. Estropadetan patroiak hartzen duen irterako soka. Estatxa. Arraunlariaren eserlekua. Tosta. Bogaren kontrako arraunketa egin. Ziatu. Arraunean egin. Bogatu. Tosta, finkoko itxasontzerik txikiena. Batela. Ontziaren eskerraldea, branka aldera. Ababorra. Hemen, aipatu zuten, giza nutrizioa, ingenieritza, arraunlariak ez ere da izango? Ni bilin itzan. Eta ez du jarri berare oso bihurri, 1 puntu! Tribuaren berbak eta gero markagailuak. 380, Mailik eta Inoak. Ibonek eta Beñatek 170, Larraitzek eta Itxasok 200. Iliaski, bai. Zapi bat. Bai, disgustoa, Bere bihotzeko anaiak kutunak? Bueno, dramarik ez dago gaur, bereziki, eta Ibon eta Beñat ere, konformea daude, zebakite, etxera joango direla orain, baina zakua eraman zutela. Hori badakizu, Hori be bai. Bai. Baina, bueno, earki pasa dugu. Hoi da. Oso ondo, oso ondo. Eta ze ilusioa guri ere, berri zueko ona etorri izana, Ze erakustea. ondo animatu zariela barri detortzen. Kiston liu zein zigun, Kriston plazera. Baina, eta ez dakizu zenbat boska jaso Bai, bai, dituzuen, bai. zenbat jarraitzaile. Laguna nahi ditugun ikuste eta laundi dutelare. Jarraitu oie guztiak elikatzen antzokian, Bai. ostegunetan, eta... Igarraga Power, maite zaituztegu! Ibon eta Beñat, gero arte esan, beste mentxe, geratuko direlako saioa ikusten geugaz, 2. fasa esailkatuta. Neskak, ze ondo? Oso ondo. Maia Inoa erakustaldia monda Triboren berbetan onak zineten Bai. eta zarete. Jarraitzen duzue? Bai. Jarraitzen Jarraitzen dugu etxetik ere entrenat, Hori da. bueno, ikuste deunean ite dugu, Hori lehiatzen da, batera. hori da. Larraitz eta Itxaso, ze kejasan diskotekan etzela ona Itxaso, ba, erakutsita 2. Begira. aldiz ona dala.
Hori da. Karo. Lehiakideak eta goratzen eta ondo, merezita. Baina kontuz, publikoa ere, Leitzako Amazabal Institutua, hau da karisma, Hau ere. Saio berezirako ez baitugu nolanaiko publikoa garri. Egun berezia, publiko berezia, lehiakide berezia. Erne. Osondo. Eta definizio bereziak, ze ikasturtean zehar, zenbat erronka luzatu ditugun, bueno, txalo bero, handez ez, etxeko guztioi. Zerek asko, Ze erantzun, Zerek asko. zenbat proposamen, ze implikazio, polita da erronkak botatzea, eta bueltan hori guztiak jasotzea, ezta? Ba, erronketan jasotako hitz definizio berezi guztiak, denak, elkartu ditugu, eta horiekin egingo dugu. Jolas, ados? Entxalada berezia. Bai, nola bai? Koktel bat, edo, bai. Maia Inoa, prest? Bueno, ez. Aurrera, guazen, denbora. Esaera berriak honela dio, haze parea, karakola eta... Barea, garea, Ez, baina gurea, hor sartzeko... zeurea, Ba, barea, barrea. hori bai. Beste bat, askoren mina, tontoen, Samina. bikain. Gure aitonak eguzki izena du. Eki. Bikain. Osabak berriz, giza elikaduran oinarrizkoa den hazi izena. Gari. Gari. Ez da sorgina, baina ordu asko pasatzen ditu Zugarramurdin lanean, bere izena da, aitz, Lauz... Zugarramurdin, Lauziola. Zugarramurdin, Sorgina. baina... Leizaola. Joder. Leitzarango kanaletan lan egiten duen ingeniaria. Ibai... Leitzarango kanaletan... Ubide. Ubide, oso ondo. Musikan tempoa markatzeko erabiltzen den tximuaren laguna. Txindata, matrona, Tempoa markatzeko zer erabiltzen da? Erabiltzen da metronomoa, baina tximuaren laguna metromonoa. Erronka horietako bazen gaizki esaten diren hitzak eta... Ondo! Bost, 50, bale! Larraitz itxaso zuek ere edan koktel honetatik. Zutzako ere beste hainbeste. Ados? Ez dago logika zehaz bat, ez dago logikarik. Animo! Demola, Larraitz! Guk etxean azaloreari horrela deitzen diogu. Koniflorra. Oso ondo? Beste horiek ordea problemak hilabetearekin nahazten dituzte. Problemak eta hilabeteak nahaztuta... Azaroak. Azaroak. Freskagarria eskatu eta itxasgarria ateratzen diote. Kola. Kola. Eta urte luzez txakurronen esperoan egon ziren horregatik deitu zioten. Zai. Txakurronekin ordea adi ibili beharko duzu. Kontuz. Brokolia jaten duten bakoitzean aserretu egiten dira familia honetakoak. Bronkoli. Nire birramonak pozoiari esan oizion. Menenoa. Menenua. Amonak bere saltxitxa txakurrari ipini zion. Talo. Eta pazientziarik etzuelako jarri zioten. Kakapirritx. Bikain! Mastin beltz bati ipini zioten. Pozoi. Ez. Pusoi. Ez. Pasoi. Ez. Pasei. Pizti! Mastin handi bat. Oso ondo, bederatzi neska, klaro eta mar! Menenua! Kontuz, hori amu madernia torra da, gitxionez. Neskak, hieroglifikoak? Ondo? Bai? Bai? Nahi duzuen guztia egiteko prest. Gaude, bai, ez da? Kasi, bai, alegintzeko. Baina etorrita, lehenengo hieroglifikoa denpara. Herri polita da. Takitzen dan? Patata purea, patata. Ez, maionesa. Maionesa da, maio. Ara maio. Bai. Marrazki dikidunetako pertsonaia bat, arale. Ez? Arale, lekenduta, ara, maionesa, nesarik ez dugu behar, ara, maio. Zer? Ezagutu gabe ere asmatu da. Maiorekin, lotu dute, ondo? Bai. Lehiakideen trabetasuna, usaimena. Jakintza. Arrotu bada. Arale oso politxe da. Ikusi berta. Datu moduan, ikusi. Ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Non utzi duzu barkua? Itxas... Bai? Adarrean. Itxas... Dean... Itxasontzian. Nor da? No seke dean. Itxas, ez dakizenan. Itxas... Ondoan. Itxas... Dean bebai. Aldean, itxas aldean. Bai. Itxaso, okenduta itxas, Al Pacino aktorea, bere senar gaioia,
itxasaldean. Itxasaldean. Ba, ez gaten inportako igual, Ja, gazte bueno. ikusi dut. Asarratu zen, Al Pacino, utzi zenuenean? Ez, maju da. Ondo. Laguna jarritzen du Laguna, Laguna, tarteka, oso bizitatxo ondo. bat, eta... Bai. Ondo, ondo. Bortxa itxasaldean, oso ondo, maiskak, bale? Hirugarren eroglifikoa de badator, denpara? Nolakoa dau pila? Larra. Ez, larraitz. Raitz. Larra, ela. Bilarra, ela. Egin eragiketa. Larraitz kenla. Ah. Raitz kenra aitzela. Itzela. Bale. Ez que danak endu bertu zaio. Larraitz. Lakenduta, esan dakue, raitz, rakenduta, itzela. Oso ondo. Eta ze ilusioa, eroglifiko batean gaude. Polita, gero etxera, enmarkatuta, Bai, bueno. Zuek puntuak bezala, xe? Irutik iru? Bai. Lauro, Itamar! Oso ondo. Zer egingo genuken guk jainkoa. Nota barik eta... Erabilgarria Ondo. oso. Larraitz eta itxaso, eroglifikoak. Venga. Ikusten zuie hemen berezi datozela. Bai. Lehenengoa, denpora. Uretara erori zait. Txan, margo, Txan, matoa. Txan, Ez. mato. Zer da hori? ez tizak di, ez? Bai. Txan, Klariona, klationa. Bestera batera. Txan, txan tizak. tizak ez bestera batera. Txandina. Txan klari ez. Klarionez, bestera batera. Ai, txan tiza, txan... Txanrisa. Txanrisa. Uretara erori zait. Txan pi... No. Klera. Oh. Erre, tegaitxek aldatut, keta. Ah, txankleta, bale. Txankleta. Ai, Ai, ba. klerak di, eh? Klerak. Klariona, tizak, klera. Klariona, klerak. Gure garaixen klarionak ziren, Egin behar dugu, reset txiki bat. Arale bai, klarionak ez, klaro. Jainkoaren garaitan eta diozu, ez da? Hori. Bigarren eroglifikoa denpora. Venga. Lehen honek abesten zuen. Maian. Imagine. Imagine. Bai, Imagine. Ba. Oso ondo. Maili, badugazu postera etxerako? Bai. Imagine, soinu banda eta guzti. Hori da. Vale. Hirugarren eroglifikoa, adidanot. A ver. Tempora. Noa da, eh? A ver. Abeslari ura da. A ver, Ze nota da? hori da sol. Vale. Ba, Sopra... sopranoa. Sopranoa. Bai. Soprainoa. Ez, itzen duta, sopranoa. Sol. Tegaitzik ordezkatu ele hori. Sopra. Jainkoa, sopra. Hainoari ikendute, sopranoa. Oso ondo. Bi! Iruro, ei! Eta momentu magikoa hau nola bait, esan baitugu, zuek izan zinetenetik, gerora aldaketak izan dira, Garbine Biurrun kaleratu genuen, orain Bai. jarritzen dugu, abokatuekin eta xestran, Bai. baina heldu zen gure artera miluzeko eskua. Bat, bi, eta hiru. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Txalobroan, mesedez. Bai, gauza kasu aldatu dira eta ez denak onera, ikusiko zenuten moduan, baina oso ondo pasatzen ari gara. Probaren mekanika azaldu harrik ez dago. Ez. Ez, da? Ez. Induzketa lan egin Hori da. behar zuen. Maila Esaldi Ainhoa, askatzeko. lehenbiziko eskua esaldia zuena, Bai. hause itxura, eta anuntziatuak ere bihurriak dira. Kontrako aldera arituko baikara eta zuentzako eskuaren enuntziatu hause da. Larraitz eta itxaso negozioan pentsatzen. Kontuz. Zuek hemen miluzen esandakoak, bai, noak badak zerbait. Az gaitezen lanean. Balau, ikur raskatzen hasiko gara. Zein bertsolari dena da kantu bat gara proiektua, ametsan zailuz, Jon Maia. Jon Maia. Bikain. Ene letra eskatuko dugu. Aurrera. Zenbateko zabalera du Iruñeko Gaztelu plazak 14.000 metro karratu edo 28.000 metro karratu? 14. Nahiko horrekin bai. Bokalak datoz. Esaldiko guztiak, ja. Hirugarrena, zein abeslarik argitaratu zuen 2022an Salvadorren eriotzean kantuaren bertsio bat? Rosalén edo Silvia Pérez Cruz? Rosalén. Polita bertsioa. Zeta. Ari gara pixkanaka, Larraitz eta itxaso ere bai, noski, enuntziatuan eurak agertzen diren ezkero, ze esanote genuen, memoria eginez, ezta? Laugarrena, zenbat hortz izan ditzake, tiburoi zuriak, 1000 edo 3000? 1000. 3000 dira, errebotea,
zenbat hortz ditu jirafa batek 32 edo 52? Bai. Berreta mabi askutxo, no? Berreta mabi zango? Erantzun? Berreta mabi! Baiz. Ez, hortzak luze, bi aldetan. Maia Ainoa. Kostako zein herritan gertatzen da Txomin Agirreren kresala. Zarautz, Ondarroa? Vale, Ondarro. Ru. Arran ondon berez, I. Larraiz eta itxaso, negozioan pentsatzen. Bueno, biziko hitz hori ere, iradokitzailea. Askatu nahi duzu, bikote? Ez. Aurrera, ba? Zein da Angolako hiriburua, Luanda edo Kigali? Luanda. Bikain. R. Induzketa lanetan aurrera, 6. erronda zen hau, beste 4. Aurretik, komo baina jokoa, noski? Maia Ainoa, 7. salto? Bai. Ozen ba. 2024ko zein hilabetetan emango du Untza taldeak azken kontzertua, otsaila edo martxoa? Otsaila. Bai horixe. Obokala? Ze negozio ote dute eskuartean? Larraizek eta itxasok. Ez dakit, zuek gogoan duzu, bikote? Ez zuek ere gau. Ikusten nola azten diren gauzak. Eta eskerrak, horri. Maia Ainoa, askatu nahi duzu, Ez. Ez, aurrera ba? Zein fruitu lehorrek du kaloria gehiago? Gaztainak edo urrak? Urrak. Han, nutrizioa dituak. K. Letra. Askatu dugu. 2 erronda, 9. eta 10. Komo baina lortzekotan esaldi askatu beharra dago. Irakurtzen da zer, Mai eta Ainoa, induzketa lan bete-betean, murgilduta. Askatu nahi duzu, Bai. Nork askatuko du? Maik. Maik, ba, ozen eta argi, mesedez, Mai? Mi luzera datozenentzat aholkularitza eskainiko genuke. Hori da negozioa? Bai. Uste baiet. Duzu baiet? Bai. Bai, horixe! Oso ondo! Komodina! Vale! Oso ondo! Ia larraiz gogoratzen zan. Bai, eza, aipatu zenuten hori. Bueno, aholkularitza emateko pres gaude, oraindik ere bai? Bueno, hor kooperatiba falta zara. Ahí está. Kooperatiba izango zala. Noski, arrasate eta... Oso ondo neskak, Maia Ainoa, komodina, eskuratuta. Zuena da. Vale. Larraitz itxaso, zuen eskua ere hemen da, eta enuntziatuan protagonista beste aldekoak, beti ere. Eta honela dio, Maik eta Ainoak garbi ikusi zuten. Maik eta Ainoak garbi ikusi zuten. Bada zerbait hor. Azait ez den balanean? Non dago Altxu, Lapurdin edo Zuberoan? Lapurdin. Bikain. R. Letra askatzen hasiko gara. Aurrera. Nongo pertsonaia popularra zen, Txantxillo, Donostia edo Bilbo? Donostia. Donostiarra. E. Bokala. Aurrera. Nork gorpuzu zuen lehen aldiz Superman, Christopher Reeve edo Henry Cavill? Henry Cavill. Super errebotea, Maia Ainoa, nork gorpuzu zuen lehen aldiz Batman, Adam West edo Lewis Wilson? Adam West. Ba ez, arrasatera errebotea, 4. erronda. Zein da Eritreako hiriburua, Asmara edo Akordat? Asmara. Bai. G. Letra. Maik eta Agertzen da? Ainoak garbi ikusi zuten. Eta Maik eta Ainoak uste dut zerbait ikusi dutela orain. Larraiz itxaso aurrera ingo dugu? Bai, mesedez. goazen ba. Bai, parkatu. Nola egiten du errotak? Tikitaka edo txor-txor? Txor. Ba ez, tikitaka egiten du. Errebotea, Maia Ainoa. Zein da traketx jatearen onomatopeia? Fost fast? Edo klika klaka? Fost fast. Ba ez. Nutrizioa dituak? Kale, kasu honetan? Larraiz itxaso, 6. orain bai, non ikusiko dituzu udazkenero Wall Press Photo, nazioarteko lehiaketako argazkiak Gasteizen edo Bilbon? Gasteizen.
Oso ondo. Txusten hauen baina. Bortxe, gu. Beste lau erronda aurretik. Teori da. Arraiz itxaso, askatu nahi duzue? Ez, nola ba? Nahi bai, baina. Aurrera ba. Zenbat biztanle ditu Plentziak, 4.000 baino gutxiago edo gehiago? Udan ala neguan. Claro. Bota? Geixau. Denbora, jonda! Errebotea? Zenbat biztanle izaten ditu Claro. udan Plentziak 15.000 baino gutxiago edo gehiago? Gehiago. Ba bai. Eze? Maia, Ainoa, zuek garbi ikusi zenuten, ez dakit orain garbi ikusten duzuen. Ez dugu argi ikusten ez. Aurrera ingo dugu, beraz? Bai. Zenbat kolore ditu Letoniako banderak? 2 edo 3? Astigarra okek badakit. Galdetu gainatik. Bi. Bi? Bi? Bien, bainat. Ze kolore? Ze kolore bainat? Txuria eta gorria. Publikoan dakuz. Bokala. Zer zer irakurtzen da, Beste bi erronda, 9. 10. aurretik. Askatu nahi duzu bikote? Zuek esan dago zerbait da, Nahi dugu baino ez dugu ezer ikusten. Tankerarik ez diozu Iraganeko Ainoa eta Maiik ikusiko zuten, gaurainekoak ez dute ikusten. Teoria badakeu zer izan daiken, baino... Aurrera orduan? Bai, aurrera. Zein da? Super Amara beraberako barrenatzailea, Imanol Álvarez edo Alex Noguez? Alex Noguez. Rebotea, zein da Alba Menendez eskubaloi jokalariaren jaioterria, Orio edo Zarautz? Orio. Ba ez? Zarautz izango da baina. Eta azken errondara, ala beharrez, Maia Ainoa. Zein da Ainoa Etxebarria aktorearen jaioterria, Ondarroa edo Lekeitio? Bai, izango. Ondarru. Bai? Zeta? Gu izango gara aurkezle. 20. Maia Ainoa. Hemen bai, erronda guztiak agortuta. Askatu beharra dago edo saiatu, behintzat. Hortxe garri gira, Gu izango gara aurkezleak. Induzketa lanetan murrituta. Bikote, Bai. nork askatuko du? Ainoak? Bai. Ozen eta argi mesedez, Ainoa? Iristean. 20. saiora iristean gu izango gara aurkezleak. Bai? Bai. Zeu guzte? Gaur, ez? Gaur? Bai. Zuzen! Oso ondo! Komodina, pasuek! Bai, tratu hori, itzartu genuen hori, Bai? gero pena, ez zineten iritsi, 20. Baina sokatirara bai, eta Amabi nola. ez, ondo. Bai, segi horretan badez bada. Pixkanaka. Maia Ainoa, 240 puntu eta bi komodin, Larraiz itxaso, 180 puntu. Iupa! Ba, sokatiran erabakiko dugu, ze bikoterekin egingo dugun finala. Sokatirera goaz. Larraitz eta itxaso zeuekin hasiko gara. Erantzunak azkar, ondo, emon, sari ikaragarriak ditugu finalean. Eutxi, txandari, guazen denpora. Nongoa da Maili? Larraulgoa. Osondo. Bai. Maia Ainoa, denpora. Nafarroa eta zein beste probintziaren artean dago hori mendia. Nafarra bera. Zuberoa, zer da nire bikotekidearentzat bere amaginarrebaren alaba bakarra? Emaztea. Bikotekidea, ni. Bizkaiko zein herritan jaio zen Xabier Muriza. Lekeitio. Etxano, Zornotzan, Euskal Herriko zenbat lurraldek dute itxasertza? Askok. 4. 3. Zein bikotek eramandu aurten miluzako zakurik handiena? Zer paso. Eider eta Ander, Nafarrako ze proiektuk sortzen ditu euskarazko abesti dantzagarriak aurrentzat? Komoina. Enekantak. Berandu. Bai, oso. Bai. Bizkaia Gipuzko Lapurdia. Ja, bai. Euskaldea, Bai. 114 puntu. Arrasatera joan dira, zuzenean. Behon daiztuela, eutxi puntuei. Praktika falta. Neskak. Larraitz, itxaso. Guazen, denpora. Maiek eta Ainoak nork egiten du lan Bas Culinary Centerren? Maiik. Ainoak. Nongo txampona da, Naira. Zer? Naira txampona. Paso. Nigeria. Zenbat daude kukurru kukun?
Lau. Bost, zei zendu Castillo Suarezen azken liburuak. Alaska. Oso ondo. Basque Culinary Centeren orduan, Aiba. Sukaldean? Sukaldean ez? Sukaldean besteak. Bueno. Segi dezagun gure sukaldean. Maia, Ainoa, komo baina daukazu, Guazen, denpora. Zenbat saiotan egon ziren Larraitz eta Itxaso aurreko denboraldian? 7. 10. Bizkaiko zer herritakoa da Itziar Ituño aktorea. Komoina. Basauriarra. Eta biak agortuta, horrendik ere Larraitz eta Itxaso aurretik. Ja ba. Neskak, guazen denpora. Nola izena du Maik egiten duen podcastak? Ai, paso. Paraua utxiz. Zein euskal hiriburutan Josuen Ertzainak taldeak azkeneko kontzertua? Gasteizen. Zondo. Maia Ainoa, guazen denpora. Duela zenbat urte sortu zuten Barrexerka antzerki taldea. 7. Bost, zenbat izaten dira lurraldeetako bertsolari txapelketak? Zenbat? 4. Bost, nola du izen estatu batuetan sare sozialetan sortutako emakumeen aldeko mugimendu feministak? Me Too. Oso ondo. Yes. Barrexerka gurtu dio. Zuzen. Eta nabarmen, berriz ere aurre hartuta, Larraitz Itxaso, animo. Neskak, guazen denpora. Bietako nok erabiltzen du gehien Twitterra, Ainoak edo Maik? Maik. Oso ondo. A ver. Mai eta Ainoa. Guazen denpora. Non egiten du lan Larraitzek? Udaletxan. Oso ondo. Larraitz Itxaso. Guazen denpora. Zenbat saiotan egon ziren Ainoa eta Mai? 11. 10. Norena da Elsa eta Paradisua liburua? Paso. Mariasun Landa. Zegunetan ospatzen da liburuaren nazioarteko eguna? Paso. Aprilako 23. Nordako Kein musika taldeko abeslaria? Saloa. Denborari eskerrak eman. Denborari eta gero Mai eta Ainoaren ohitura faltari. Norbait, ezta? Berriz ere, komodin gintza. Ikusi dugu bi komodin, lasaitu geha eta... Bueno, baina ondo. 184 puntu zuek, Larraitz Itxaso 246. Ondo! Oso ondo! Mai eta Ainoa, guau, ze honak zadien. Polita gainera, Ze honak zadien. promozio gintzarako ere, podcast bat, aipatu da, zuen lanbideak, bat eta beste. Dana. Errekorraren bila eta 20. saioaren bila ere jarraituko duzu. Bai. Aliaugua. Eta orduan bai, Hemen, ikusiko Ze ditugu. moduz, gure deia jaso eta esan da bikote maitatuenetakoak zeretela, zer sentitzen da? Ingenun kampaina pixkatola. Vale. Pixkate. Twitterren, akaso? Twitterren ere bai. Ere bai, baita ere. Eta? Jasotako Gustora. erantzuna eta? Gustora. Gustora. Eta... Urruna etorriko gea berriz. Zuen jarraitzailei mezuren bat edo bidali nahi ez? Honen azate. Hori da, Zo bezala, xe. Mai eta Ainoa, eskerrik asko, gero Horikote, arte. mila esker. Iluzeko saio berezia gaur. Lehiakide bereziak. Eta sokatira berezia ikusi dugu. Ezken hona asko espero, bueltan, Larraitz eta Itxaso finalean zarete, bejonda izuela. Eskerrik asko. 256 punturekin sailkatu zarete, beraz, 0 euro. Sentitzen dugu, bai, gaur saio berezia eta mekanika ere egokitua, nolabait. Lehen puntuak euro bilakatzen ziren. Gaur ez, baina erne, interesgarria baita, lehen zirte dozart, zakua irabazi edo ez. Gaurkoan bestelakoa da. Zuzen kokatzen duzuen kontzeptu bakoitzeko 100 euro irabaziko dituzuen. Oso beto. 7 kontzeptu denera, kontzeptu guztiak ondo kokatuta, 700 ez, 1000. Interesgarria? Bai. 1000 euroko zakua? Hori da? 1000 euro! 1000 euro! Venga, 1000 euro! Arrasateko gure neskak, ze ondartzatara, joaten zarete? Lekitxo edo bestela landetara. Landetara bestela. Oso ondo. Euskal Herriko kostalde derra. Bai. 250 kilometro. Ituz bat ondartza, egongo Iluan. dien hor. Guau! Ondartzetara guez, oporretara guaztelako. 3 eremuak adi. Bizkaia, Gipuzkoa, Lapurdi. Euskal Herriko ondartzetara gerturatuko gara. Ondoren azalduko diren ondartzak, ondartzen izenak agertuko dira. Bizkaian dauden, Gipuzkoan dauden edo Lapurdin dauden, kokatu beharko duzue. Bai. 100 segunduko denpora. Guazen finalera denpora. Ereaga, non dau? Hori Bizkaian. Bizkaian.
bakarrik? Parkatu. Jo, astuite. claro. Lapari. Bai, hori da Bizkaia. Bizkaia, be, bai. Madraga. Lupez, inoiz. Mujar Izan horreaz, txain. Lapurdi, Gipuzkoa. Lapordinaz. Bueno, edo bai. Gipuzkoa? Lapordi. Venga, bai, azkar, Lapurdi. gero aldatu. Bai. Marbella. Marbella. Hostia, Marbella. Bizkaian, Gipuzkoan ero Bizkaian, eh? Bizkaian, Venga, Bizkaian. Muriola. Entzun bari, Nipe bai. Gipuzkoan jarriko jona? Bai, venga. Venga, Gipuzkoan. Aritxatxu. Izen horreaz Bizkaia. Areatza, bai, Bai. bai. Zen bida Bizkaian. Bizkaian. Antilla. Antilla, Gipuzkoan. Antilla ez da Zumaiakoa. Zumaiako Bestia. bestia, bai, igual, bai. Eros Anti ez. Bueno, bai, Gipuzkoan. Vale, Madraga hori. 33 segundo. Eta Marbella. Igual Lapordina, ez? Marbella Aldaketak egiteko aukera. Marbella Espainia. Kontzeptu zuzen bakoitzeko 100 euro jokoan gaur. Zakuan 1000 euro, miluze berezi honetan. Bari bai, bereaga bai. Egingo dugu aldaketarik? Hor gabetzen. Intxainate, Antilla igual Lapurdira ez. Antilla Gipuzkoan. 13 segundo, larraitz itxaso. Muriola Lapordira. Venga. Muriola Lapordira. Aldatu egingo dugu. Eta nola iten duzak. Muriola, Sakatu? Bai? lapurdira, ekarriko dugu. Denpora. Zer? Ba, ez dakit, 200 eurokin edo joango gara. Jode, txarra da. Ondartza horren nundazen be? 100 euro kontzeptu zuzen bakoitzeko. 1000 euro kontzeptu guztiak, zuzen jarrita. Ez dut uste. Madraga, Lapurdira goaz. Zuzena da? Bueno, Angeluko 11 ondartzetako bat. Eta handienetakoa. Ondo. 100. 100 euro. bien. Afari aurkezleekin derrigorra da, azken programa honetan. Ogasuna, gu, zer gazko. Antilla, Gipuzkoan, zuzena da? Orioko ondartza lasaia da. Orio, tani Zumaia. Bueno. Ondo. 200? Opari be bai. Ereaga. Ereaga non? Bizkaia. Non? Ah, uf. Sopelan edo. Ero Plentzian? Edo Algortan, Bizkaia da? Ai, getxoko ondartza da ereaga. hortxe jarraian. 892 metro luze dena. Venga, pista txiki bat. 300 euro, areatzatzu, bai aritxatxu esaten diogu, Bizkaian dago? Bieko. Pista ona hori, eh? Aritxatxu, Bermion. Ai, Bermeotik Bakiorako bidean dagoen ondartza baita. Ondartza txikia. Kalaz eta are gitxirekin eta garbi zoragarri batekin. Ja. Trukakia. Ui. Lapariko ondartza, Marbella, Muriola, 200 euro. 1000 euro jokoan gaur. Egingo dugu aldaketarik? Ara, ondarretarak ezin maduta getxukutzi. Marbelli, orduen Marbella ez. Erabiliko dugu? Sí, gogo. Ez que nik ez dakit nora. Aldatzekotan. Aldatzekotan Lapordi erderaz dalako Marbella. Erabiliko dugu trukakia? Baina ez nagoen aldatuko, segero garratuko gara. Bai, venga, bai. Zein? Zein, venga, bai. Marbella, noa. Zeuketa. Lapordira? Venga. Marbella, Lapurdira. Lapurdira jarriko dugu. Garbatuko gara igual, baina, bueno. Guazten Marbellara. Zuzena da Lapurdi? Ba bai, beste 100 euro. Ze ondo. Biarritzeko 6 ondartzetako bada. Marbella, bai. 500 euro, 5 kontzeptu asmatuta. Neko. Guztiekin 1000 euro. Muriolara goaz. Zalantzekin ibili gara. Zalantza askokin. Muriolako ondartza, Lapurdi da? Barrikan, Bizkaian, eta
Lapari, Gipuzkoan. Baina Larraitz itxaso, ondartzara pozik joateko moduan zarete, 500 euro irabazita. Sekulakoa, guazen elkarra guztera. Bueno, izan, haupan eskak, ikaragarria, bagatoz bestiepe bai, eskerrik asko, zuek horregotierren, zora garria izan da bigarren buelta hau. Hau bainoa bai, Ibon Peñat, eskerrik asko horregotierren, zorion txu, izan gara, denboraldi barrian gatoz, berritasunekin. Ez galdu, uda ona pasa, baina irailean berriz ere buelta miluzen, Hau pasudeko korrona pasa! Agur!